Zarean zigai egun da laro gehi. Ekainaren bukaerarekin bat, gure zenbaki borobila heldu zaigu, sarean zehar 380, lokusak esaten duen bezala, eta, nekin batera denboraldiaren bukaera ere, bederatzi hilabete baino pixka gehiago izan da denboraldi hau, beste denboraldi batzuk bezala, baina, aurten agian gai gutxiagoekin esango nuke, gai oso potolo bat sortu delako azken urtean, izan dela adimen artifiziala eta horretan zentratu dira berri asko, esango nuke gehienak. Eta saio honetan, programa honetan egingo duguna, izango da pizkat birpaso bat ematea, berri hoien gainean, baita bideojoki buruz hitz egingo dugu pizkat, azken hilabetean, beti ekaina delako bideojokoentzako momentu nagusiena, eta aurten ere, ez dugu eirua izango, dakizue eirua ja pasaden urtetik hilda dagoela, baina bai aurkezpenak egon dira eta bideojokoen munduari buruz hitz egingo dugu programa honetan. Hau da, sarean zehar denboraldiaren azkena. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Sarean zearen denboraldiaren azkena esan dugun bezala, eta batez ere gure ikusleentzat, hau da bideoa ikusten ari dutenentzat nabarituko duzuen ipizkat deskolokatutan hauela. Osea, alde batetik ez dakit zergatik oso gutxi entzuten naiz, osea, así para empezar, eta bestetik begi asko daude hemen, jende asko dago hemen. Borja, normalan zutabio gaude hemen sarean zehar egiten, baina hau programa berezi bat izan behar da, ez da inigo, denboraldiaren azkena, eta, gauza importanteak esateko momentua gainera. Esango ditugu, Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, inigo. Eta, bideojokoi buruz hitz egiteko, badakizue, horregatik dago hainbeste egin demen, badakizue, gaizkaren laguntzarekin kontatzen dugula une oro, beraz, Gaizka Carmona ere, arratsaldeon. Arratsaldeon, inigo, arratsaldeon, Borja. Zure kamera non daukat, ni? Zeu jakingo dezu, inigo. Zure horpegia ikusteko, ze gaizki dagoen kamera hori. Bideoaren kontua... uda hontan modifikau beharko dugu, porque bai bideoaren dorrea zein kamera pizkat arrarutzo dauz. Bitartean pizkat berago jarri aukia. Ez zauz orokortuta amengo pertsona inaltu otra. Bai, egia da. Hau guztia esan da, eta egia esan da, entzulei esan behar diet, ez daukagula
egitura gehiegi, hau da, bideojoki buruz hitz egingo dugu, bai, horretarako ekarri dugu gaizka, baina programa hau prestatzen, gidoian daukagun lehenengo berriarekin off the record egin dugu 25 minutuko eztabaida dolako zerbait, orduan uste dut izenburua kontatuko dudala eta jazta, eta ni isiltzen nahi zuen artikulo egiten duzue a todo por culo. Bueno, ez dugu horrela egingo, baino egia da adimen artifizialaz aparte agian azken nahi baduzu Inigo agian birpaso bat egin dezakegu denboraldian zehar egon diren berri nagusiei. Ez que zarrean esan dezu Inigo adimen artifizialaren inguruan hori gauza berriak egon dira zalatabar azken urtean. Baina hil urte dara matzagu jakon adimen artifiziala gora eta bera, osea... Ez. Zan behar dizut, adimen artifizialaren kontua estan egin zuela ChatGPT-ren hirugarren bertsoarekin. Eta ChatGPT atera zan, 2022an. Ez uste dut ez. Ni esango nuke 22aren bukaeran 23aren hasieran. Nek uste 22aren erdirako jaba egoala. Bai, baina oraindik ez zen hain ezaguna. Ez zen pasaden urrian? Ez beste. ChatGPT? Bai. Ez beste. Inigo mesedes. Ni gogoratzen dudana, baina dena buruz doa eta nire memoria ez fidatu gehiegi, baina ni gogoratzen dute 22aren bukaeran ni lehenik eta behin elkarrizketa bat izan nuela, bale? Pertsonekin, beste pertsonekin, hau da, ze da ChatGPT, nola funtzionatzen du, afrogatuko dut, bukaeran, 2022aren bukaeran. Lehenago egon behar zan, porque neu Copilot egaz hasi nintzen GitHub Copilot, que no Microsoft, GitHub. Neu hasi nintzen GitHub Copilot egaz uste izan zala totalmente 2023ko otsaian eta hortarako jaia zegoen nahiko finkatut, así que gitxinez lehenengo nire lehenengo 4 osoa, da 2022ko hori azken kuarterra, kuirukulau, egon behar izan zen, ja ChatGPT-rekin gorata bera. Bai, baina, ni esango nuke hori zure kasua da GitHub garatzailerentzako erreminta bat dela, baina Copilot erabiltzen esan nahi dut publiko handia, hau da, kaletik doan jende guztia ezagutu zuten nola ChatGPT deitzen zen erreminta bat, erabiltzen zela, eta beste arloetan baita ere hasi zen erabiltzen, adibidez, hezkuntzan egiteko lanak, etxerako lanak edo horrelako egin behar zenun edozein lan. Horreko goratzen dozta, ez duzu inoiz entzun neskato txiki bat egoala bere etxeko egongelan etxeko lanak eitzen, eta egoala neskatoa ingelesez gainera. Alexa, zenbat da bost bider lau? Eta ja. Hemen ez da hori esaten. Bai, egia da. Noski ez ez. Hemen zerbait esaten... Alexa, play despacito. Ez izan troll. Hemen zerbait esaten baduzu, izan behar da... Segatik deko ja pintxaut, eske ikusten zara radion dekola pintxaut, edozein momentotan eitzeko BOOM! Ta play egin. Egin dudan dantxatxo txikia ez da ikusi bideoan, hobe... Nola ezetz! Ez da ikusi. Nahi baduzu errepikatu dez. Errepikau Inigo mese. Nola ditzen da asistente hori? Alexa ditzen da. Punto, ya está. Gainera, bapatean kendu behar da... Agresibitate ez agertzeko. Agresibitate indignau. Inigo baliabideak dauzkan teknikari bat da, baina dantza ez da baliabide bat. Inigo gainera, frase hauko Inigo de aquí a la muerte. Esan dau baita behazieran iaz gain, esan dau programa honek ez deko la estruktura gehiagiri barkau. Ta noiz deko. Bueno, edizionetan ez. Normalean gude gidoitxo egiten dugu eta bueno, zeure gidoitxoa Inigo Sendino, dicho por ti mismo, dau prestaute neurea bezala, programa si baino amabos minutu ni ez du zero gidoia ikusi, bueno, baten momentu bedan, zure programan egon naizenean, 4 alditan, baina ni ustez gure gidoia elaboratuagoa dago. Hau da, te sorprendería, Borja, te sorprendería. Zure gidoian agian jarri duzu 4-5 datu eta irakurtzen dituzu eta eta gure gidoian daude paragrafo osoak. Neure kasuan paragrafo horiek oin badauz,
Eta ChatGPT egiten ditu. Bueno, orduan ez da... Ezin duzu asko esan, Bueno, baina neuk baita eitzen doanean hardwarearen inguruko investigazioa eta sortzen doaz taulatxoak eta movidak komparatiba. Está guapo. Taulatxoak eta movidak. Ondo da, joder. En fin, ni programa honetan datak jarriko ditut eta datuak jarriko ditut, efectivamente, adimen artifizialaren estanda izan zen 2022ko azken partean, eta Wikipedian jartzen du konkretuki urtarriaren 2023ko urtarrierako ChatGPT-ia zen oso erabilia. Gainera, esipen handiena izan duen softwarea historia osoan. Orduan, bueno, hor daukazue datua. Egia da, ere, Wikipedian, horrela, ya que estamos gure iturriak kontatzeko, Wikipedian dagoela ingelesez artikulu bat deitzen dena adimen artifizialaren estanda, iBoom, historia. 2012an, osea, ya urte... Joder, ia urte pillo aramatza martxan, osea, joder, Nvidiaren DLSS-a izan usted garatzen 2004an edo 2006an. Nvidia darama, pues, gutxienez, 21. mende osoa ia gazgora eta bera. Ni esango du ChatGPT agertu baino lehen baita ere frogatu nituen erremintak, baina kasu honetan ez chatbotekoak, baizik eta marrastekoak, adibidez Dali edo Midjourney horrelako erremintak eta horrelako, bai, baina hori adimen artifiziala zen, baina ez adimen artifizial bat zurekin hitz egin aldezuna. Hau da... Zan generatibo, baina irudien ez testuan. Bai, baina ez elkarrizketak egiteko, baizik eta kasu honetan erreminta bat bezala. Euskara bat eitzeko eta zehose bueltatzeko. Hori da, bai. Entzun nuen prompt eta horrelako hitzak hasi ziren agertzen nola funtzionatzen zuten adimen artifizialak, pizka bat ezagutzeko. Azkenetako bat neun probatu gana, de hecho, izan dela Nvidia Chat with RTX. Que Chat with RTX da Nvidiak dekon modelo bat dagoela como preentrenado, da makina superpotente bat, eta deko modelo bat dagoela como preentrenado, eta beltzen dago, hori, Llama 3B edo danadan modeloa, zeure ordenagailuko artxiboekin eta internetera konektau gabe, zeure ordenagailuko artxiboekin eta zeure ordenagailuko artxiboen inguruan gauzak eskatzeko. Nire ordenagailua RTX bat zeukan? Bai. Zeure ordenagailu, bai, eta neure baino potente bat etxo. Bai, eta jarri aldio. Bai, problema gabe. Dekon problema bakarra da, ointxe bertan uste dekozala hiru modelo edo, eta potenten uste dela llama movidas varias, baina dekoz VRAMeko limitazioak. Horren neuka adibidez dekoz 12 giga VRAM, eta erabili aldodaz 3 horietako 2. Baina potentena dala llamana, se supone eskatzen dituala 16. Zein da movida, zeu sartzen bazara artxibotara, eta indet, zeu sartzen bazara horren artxibo propiotara eta modifikatzen badezu lerrotxo bat kode, salta gualdezu movida hori. Bueno... Movida da, karo, jango dituala, zeur ordenagailuaren 11,8 neure kasuan 11,9 giga VRAM, eta ralentizauko da pila bat, baina ingo dau, astiro hau, baina ingo dau. Eta funtzionauko dugu. Eta nahi kondo dau, hori zeukartu aldituzulako ordenagailuan dago gozan adibidez PDF-ak, eta egin horien inguruan galdera. Pues neutekot 120 giga, oza, 120 horriko PDF bat, doala ez dakit zer ninguna eta super teknikoa. Eta neuk jakin nahi dut, ea zerbaiten inguruan itxeiten den. Ba, non aipatzen da, ez no seke, movida PDF hontan, eman horren inguruko azalpena eta toda la hostia, eta itxen dago. Laburpenak egiteko eta efectivamente, eta movida. Horretaz aparte, bueno, pasaren programan komentatu genuen, Apple Intelligence martxan jartzeakoan, baita ere, estaltzen duela beste eskaera bat, hildo horretatik doana, azkenean dela horrelako lenguai modeloak izatea, baina ordenagailuetan bertan, hau da, internetik gabeko dependentzia hori saltatu. Apple Intelligence esan dezu. Apple Intelligence. Ta non erabili daiteke hori. Horrek zeure hardwarea tiratzen dago? Bai, azkenengo, bueno, nirea konkretuki ez, baina azkenengo iPhoneetan, hau da, iPhone 15 Pro eta 15 Pro Max, eta suposatzen da... Eta zeurea zein da? 13 Pro. Pues amairu proak ez badau botatzen, neure iPad Air biak ez dago ingo bez. Ez du egin. 2014ko iPad Air biak. Horretaz aparte, a ber, Apple baita ere bideratzen ditu horrelako ezaugarri berriak azken hardwarera,
baina baita ere estaltzen du hori lokalean ordenagailuan bertan egiteko ahalmen hori izatea, eskaera bat izan dela erabiltzaile sarearen beharrez izateko. Eske erabiltzaile batu, hori eskatzen dute, eta Microsoft, badakigu egin du. Kontauko dotzut Microsoften inguna zertatzen ari dan gainera, porque oin dagoan movida guztia eta Computexa jarraitu badezu ikusi godezu, oin dagoan movida guztia, da saiatzen ari direla sortzen deitzen da bena Microsoft Copilot PCs. Bai. Hau da, Microsoft Copilot bota aldaben, ejekutaba aldaben, ordenagailuak. Zein izaten aldera movida, horretarako behar dira zala, bereziki NPU-ak deitzen dira zanak, Neural Processing Unitak. Oindeko guz GPU-ak, CPU-ak eta NPU-ak baita. Eta orokorrean doaz iruak txip baten. Eta dauz sortzen NPU-ak behar dituztenak X kantitate tera operazio segunduko. Kediteiz, 40 kasu hontan. 40 tera operazio behar dituzte segunduko. Orden, dauz sortzen ordenagailuak, chip batzuekin bai Intel, bai AMD, bai Snapdragon, dituala bere Snapdragon X Elite berriak eta bar, hori, 42, 48 tera operazioekin, esekutatu alizateko Microsoft Copilot ordenagailu lokalean bertan. Baina, claro, chat with RTX movida horren koska da baita ordenagailu batean, gaming ordenagailu batean, normalean potenteena dela txartel grafikoa. Ontxe bertan, neukinot portatilekan. Hauek dauz nahiko pentsautat portatilei. Osa, esanet, hauek direz adibidez ultrako bigarren generazioa Intelena aurkeztu dala. Osa, ez direz aurkeztu modeloak, baina aurkeztu da generazioa como tal. Izango direzala Intel Ultra 200 zer. Bai. Horiek aurkeztuz dira, badeko guz baita be Snapdragon X Elite eta Snapdragon X Plus, badeko guz baita be Ryzen 9000 procesadoreak, eta baita be, pelikaterako dituan ARM CPU-ak eta bere mobiak. Orden, hauek dauz literalmente pentsauta Microsoft Copilot korrituar izateko lokalean. Zein da honen movida? Microsoft Copilot dagoela jadanik entregatuta Windows 11an, eta ointxe bertan ez direz existitzen NPU hain potenteak dituzten bai ordenagailuak zein portatileak. Orden, oin arte dekoten jendeak tekon portatileaken izan aleitezkela azken generaziokoak, zeingo da behiegaz? Jo que sé, sakarrontzia bota, porque ez dekote 40 operazio dituen NPU-a? Venga ya, tío. Claro. Baina, bueno, hori baita ere irtenbide bat izan leike, erdiko irtenbide bat, rollo, vale, ez diogu txartel grafiko bat jarriko ordenagailu bati, baina bai horrelako NPU-ak baina NPU-ak gainera prozesoiek prozesatzeko. Oso ondo dauz, porque gaur egun dekogun arazo oso potentea, eta nok dinozut, porque nuk machine learningan lan eitzen dut, que hecho gogoratu pasan urtean aldatu nebala neuretxeko CPU-a pa que fuese más rápido. Bai. Hoy machine learningarekin dekogun problema oso potente bat, eta deep learningagaz aregeixo, da hardware oso potentea bardozula. Hardware oso potentea, como concepto, eta hardware oso potentea korokorrean, asko kontsumitzen dau, asko pisatzen dau, oso gogorra da, ese tipo de cosas. Orduen, zein da movida kasu hontan, sortu aldozula APU baten, es decir, CPU baten dekola guztia integrauta, bai grafikoak eta bai NPU-a, aldozu exekutau machine learninga, a toda hostia, kilobat pisatzen dagoen portatilla baten. Eta neuri dirudit, la hostia. Horrekin, prozesamendu arazoekin edo prozesamendu BTB-arrekin mundu osoan orokorrean arazoak izango ditugu. Batez ere, arazo, ingurumen arazoak. Batez ere, esan edizut, azken hilabetetan apostu asko egiten areia batez ere estatu mailan eta konkretuki Aragoi eta Zaragozan horrelako data centerrak irekitzeko hemen ere, baina bueno, hemen proiektu hori sin más. Eta azkenean hori estali nahi du eskaera hau da esango dut, adimen artifizialaren prozesamendu eskaera hori, baina hori ere ordenagailuak dira piztuta 24 orduz eta elektrizitatea kontsumitzen dute eta ura behar dute refrigeratzeko
En fin, hori ere, urrengo urteetan, orain adimen artifizialaren estandarekin gaude eta oso ondo eta oso polita guztia, baina hori urrengo urteetan, medio plazo, arazo bat izango da. Badakizu zer esango nuke ni ondorio Inigo, denboraldi honetan ikusi dugula adimen artifizialaren demokratizazioa. Hau da, nondik getorren... Legeak atera direz, baita ere, baina adimen artifiziala hasi zenean bakarrik ezagutzen genuen ChatGPT. Eta ChatGPT, erreminta oso espezifiko bat zen, bere akatzekin, eta bueno, bere ganapenarekin. Eta ze gertatu da azkenengo denboraldian, edo, bueno, nahi duzu momentutik aurrera, pasaden udatik aurrera, agertu direla, erraminta dedikatu hau da, edozein sektorean garatu dute beren erreminta adimen artifizialekin, hasta el punto de gaur egun daukagu ez dakizen bat erreminta ja ez badu adimen artifizialaren bueno, ez du asko egingo, baina gutxienez esaten du adimen artifizialarekin funtzionatzen da, ia marketing gauza bat bihurtu da, ez baduzu adimen artifizialarekin pizka bat publizitatea egiten, ez dizute erosiko. Eta nire sektorean abidez, abokatuaren sektorean, base datuak erabiltzen ditugunak bilatzeko. Tu abogado konia! Ez, baina uste dut programa batean, ez du goratzen jazen programan, kontatu genuen editorialak egiten dituztenak base datuak, jadanik aurkeztu dituztela base datu modeloak adimen artifizialarekin funtzionatzen dituztenak. Eta horrela. Datu basen... Bai. Nola, datu baso kudeaketa sistema dinosu? Bai. Sí, lógicamente. Azure gainera, deko OpenAI eta deko Copilot, deko ChatGPT, hasta el culo, o sea, quiero decir. Kudeaketa baino, movida zen, bueno, topatu dut Lefebreren produktua, baina ez dut gogoratzen Lefebre zen edo beste enpresa bat zen, baina kontua da adimen artifiziala erabiltzen dela topatzeko modu asko zerrezagoan gai bati buruz legeak badauden edo ez. Ez bakarrik hori, zu kontzeptu bat bilatzerakoan, hau da prompt bat jartzerakoan, ez bakarrik aurkitzen zuten sententziak, hori ja gertatzen zen, aurkitzen zituzten sententziak, aurkitzen zituzten legeak, orain ja egin aldezake formulario bat zuk idazteko zure demanda edo erantzuna demanda bati, baina ja zuzenean epai baten erdian beste parteak zerbait argumentatzen badu, zuk hori jarri aldiozu zuzenean adimen artifizialari erantzuna zuri emateko, hau da, zure turnoa den momentuan zerbait izateko erantzuteko, eta Amerikako estatu batuetan kontatu genuen anekdota gogoratzen baduzu, aplikazio bat eskaintzen zuela dirua frogak egiteko, hau da, pertsona bat abokatu gabe joteko epaitegi batera, bere epai batean pinganillo batekin, eta pinganillo hortan zegoen adimen artifiziala konektauta, eta adimen artifiziala entzungo zuen epaiketa eta zuzenean esango zion zer pertsona hori zer erantzun behar zuen. Ez que gainera neuko horatzen dut, eske ematen ia da kanpo oso zabal bat. Eta neuri gertatzen jata askotan azaldu behar dudanan segiten nodan, porque neuke egiten dut machine learning. Ja, eta jendeak nio, hori zer da, ChatGPT, dinot, no, es totalmente diferente. Baina, bueno. Orden, movida direz, orango mierdak. Eta neuko goratzen dut baita be, oso famatu egin zan, uste, ez da tweet bat, da komentario bat, journal ateratzen zait. Egunkari baten, Joana Makiejeuska deitzen den emakume baten inguran. Zertatzen da? Izen hori nondik atera da. Literalmente, entzun neban hori, eta irakurri neban, emakume honek egin neban artikulu eta bar, dala idazlea, eta bideojokoak gustuko dituen emakume bat, eta berak zioen titularra zuzenean zan, I want AI to do my laundry and dishes so that I can do art, no, egingo dut tradukzioa. Baina, I want AI to do my laundry and dishes so that I can do art and writing, not for AI to do my art and writing so that I can do my laundry and dishes. Zan edauala, nahi dodala adimen artifizialak eitzea neure etxeko tareak eta mobidak,
neuk fokusa alizateko, Fokus. Ez que zaita, ateratzen erdeaz. Bueno, euskeraz. Neu zentratu alizateko. Arreta jarri. Nahi duela, adimen artifizialak egitea, etxeko lanak, berak jartzeko arreta, artean eta idazketan eta ez alderantziz. Basikamente, baina, karo, gauz eitzen adimen artifizialak idazketa brutal eitzen dauala eta arte brutal eitzen dauala eta dino, zein godet neukoin. Utzi hor adimen artifiziala artea eitzen eta berak publikatzea eta saltzea eta neuk eitzea etxeko lanak, pues como que no. Claro. Como que no. Hori izango da, hori izan Batez ere ez dutela kordaintzen. También. De hecho, neuk gogoratzen dut atzo bertan gertatu jatala, ez neban uste beharrezkoa zaniko lango gauzak eitzea, baina hemen eitzen den ipuin kontaketen inguruko lehiaketa bat, detzen dela Bizkaidatz, eta Bizkaidatzeko hori mobidak ibegin eman atzo irakurtzen, ze iratxe aldoan eta bar ikusteko, eta markatzen eban basetan de manera arauetan markatzen eban letra larriz ez dira onartuko ia erabiltzen dabesan kontaketa, sortzeko ia erabili dabesan kontaketa. Ondo dago hori esatea, beste arauetan ez zuten esaten. Ez que neban uste beharrezkoa zanik, hasta este punto. Bai, zeren ez badut esaten, kontatu genuen baita ere programa honetan, denboraldi honetan, ez dakizan titulolean, baina pertsona batzek egin zela, bueno, ez dakizen bat konkurso irabazi kartelak, uste du, festak, aurkezteko kartelak, ez zegoen frogatuta, baina, bueno. Ez zegoen frogatuta ez da dimen artifiziala erabili zuenik, baina egia da... Hori gainera da, hori da oso akusazio orokorra gaur egunean. Baina gainera eski tipoak egin zuen argazki bat kartiluina zuri batekin, eta jartzen zuen, eta berak frogatzeko, bera egin zuela kartel hori, jartzen zuen Photoshopez kartela, kartulina zuri horren gainean, osea, zen dena oso kutre. Oso kutre, osea, horretarako adimen artifiziala zitzaion falta. Bueno, galdera da, eta zu esan duzun bezala, non dago adimen artifiziala plantxatu behar du da denean. Ez que literal. Non aterako dute hori. Ikusi neban ustet atzo, edo eren egun. Mutiko batek, egin ebala argazki brutal bat eta dela hostia, hori, lehiaketa batera aurkezteko. Iaz egindako, iarekin, adimen artifizialarekin, egindako argazkiak aurkezteko lehiaketa batera. Eta mutikoa deskalifikatu ebela, porque esaten eben haiek ark erabili ebala beren modelo entrenatu pertsonala, porque argazkia onegia saln. Diño, no te jode, su canon direz 5.000 euro, o sea, que me estás contando? Baina ez dago erremintari jakiteko ni urrengo galdera, claro, nola dakite. Ez dakite, ez que hori da movida, hori da osorokorrak, gaur egun zeuk sartzen zara argazkien adibidez, argazkien lehiaketa batera, eta ez basa usados irabazlearekin, la acusación por defecto da, es causado ella. Es que me parece de coña. O sea, diñot, es zait justo iruditzen. Bai, baina... Ez da bidezkoa. Dena den pizkat, azken egunetan gertatu denari buruz hitz egiteko ere, suposatzen dut dakizuela metak ekainaren 14an iragarri zuela bere adimen artifizialaren entrenamendua, barkatu, lehenago iragarri zuen bere adimen artifizialak entrenatuko zituztela sare sozialetako Facebook eta Instagrameko edukiekin, eta kontua izan da ekainaren 14an iragarri zutela entrenamendu hori geldiaraziko dutela. Batez ere, datuak babesteko Irlandako batzordeak agertu delako hortik esan ez, bueno, a ver, meta. Apuntatu diolako franko batekin burura. Escúchame, entzu idazu besedez, zure Europako egoitza soziala hemen daukazu. Akordiotxo bat egingo dugu, izun bat jaso ez nahi ez baduzu. Eta hortik aurrera, en fin, Irlanda, Europan egonda, esperimentua Europa osoan eten dute. Egia da ere nahiko popularra edo nahiko jakinda izan dela nola ukatu eskubide, nola esetxesan erabilera horretara, eta jende askok WhatsAppeko taldeetan eta bar edatu du, kexa bat jarrita metan justo enlace batean, esan alzenion enpresari, ez nuela nahi zure datuak erabiltzea, eta dirudienez,
errespetatzen zuten. Sí, baina hori da un klasiko. Neuk ikusiet baita be kode snippetak de kachos de kodigo non jartzen dauan erabiltzaileak baietz esaten badau kukiak erabiltzeari, kukiak hartu. Ez esaten badau, kukiak hartu. Claro. O sea, te quiero decir. Claro, hombre. If this, then that. Literalmente. Horrela egiten dira. If this, then this. O sea, es de coña. Horrela egiten dira gauzak. Ordu, momentuz horrela geratzen da kontua, baina ikusiko dugu udan zehar sortzen den, ziurrenik metak jarraitu nahi duelako. Gainera, en fin, bere eskuetan dauzkate hainbeste datu eta hainbeste gauza, erabili nahi dituzte bere negozioa aurrera emateko. Zuckerberg, let me live. Zuckerberg, let me live. Gauza bat, tema hau jorratzeko eta bukatzeko erarekin, adimen artifizialarekin, gaizka, zein esango zenuke izan dela adimen artifizialaren aplikazioa bideojokoaren arloan? Urte honetan. Aplikazioa, egia esan ez dau gehiagirik izan, baina egia da ez dala hainbat erabiltzen jokoen sorreran, jokoen optimizazioan erabiltzen dena baino. Osa, quiero decir, gaur egun baina oso komuna da, bereziki... Oikoa, mesedes, komuna beste gauza. No, komuna ere admititzen da. Oikoa. Hiru AAA bideokoak, airuko hitza dira. AAA bideokoek erabiltzea adimen artifiziala, haiek optimizatu ez dituzten jokoak optimizatzeko. Hau da, Nvidia DLSS, AMD FSR, el DLAA, anti-aliasing metodak eta mobilak, teknologiak, erabiltzen dira zara, porque jokoa ez da ateratzen optimizauta, eta orduan itxoin behar duzu eta espero behar dezu horrekin jende gehienak jokatu alizatea. Eta nola esango nuke euskaraz, jokabilitatea? Jokabilitate. Bai, eske komentatu dute NPC-ren baita be, baina movida da eske hori oraindik ez dau implementauta. Claro, o sea, ikusi da eta egin daiteke eta eskala oso handian diseinatzen ari da, baina duela oso gutxi atera danez, oraindik ez dira atera bideokoak edo existitzen direnak ez dabe izan eta zenbat denbora emango zenioke hori garatzeko? Errealitatea bat bihurtzeko. Pare bat urte gehienez. Porque jendeak jada badau holango mierdak haien etxeetan implementatzen eskala oso basuan. Eta Nvidiak daukan potentziagaz, neuk uste 2025an ateratzen dira zan bideokoak jada eramango da belzara, eta existitzen direnentzat garatzen ari badirez are gehiago. Porque bideokoa jada eginda badago Cyberpunkean, bideokoa jadanik eginda badago. Eta hori nola implementatzen duzu? Aktualizazio, DLC bidez edo? Diru askatuko duzu... Aktualizazioa, baina zero dudas, porque azken baten da inmertzioa handitzeko zehozer, eta ez zeunke modurik izango hori digamos, erreal batean implementatzeko DLC-les. O sea, inork ez leuke erosiko como tal. Porque jendak nahi dagoena da jokau. Orduan, hori da aditibo bat, inmersio handiagoa itxeko, inmersio potenteagoa itxeko, baina ez da zehozer bideojokoaren garapenean, digamos, gamer baten ikuspuntutik, eragin izango duenik. Bueno, dena den Borja komentatu duzuna NPC-en ez dakit esan garapena edo horren arloan sortu zen konkretuki gauzatxo bat zela adimen artifizialaren bidez aztertzea soinu bat, ahoskera bat hobeto esan da, osea, testu bat pertsona batek esan da, eta ahoaren mugimenduak horrera jartzea. Eta text to speech horrek badalama merkatuan lauta bosturte. Text to speech ez pertsonai baten ahoa mugitzea. Text to speech. Ahoaren mugimendua. Nvidiaren Omniverse plataforman hori deitzen da text to speech. Baina text to speech ez da hori. Text to speech da testu bat neuk dinotzut izena. Ez da hori. Osea, gainera uste dut beste izen bat jarri ziotela. Vale, perdón, audio to face. Hori, text to speech hori ez. Ez que text to speech ja testua jartzea. Audio to face. Eta soinuak ateratzea. Audio to face. Audio to face hori uste dut interesgarria esango dela, alde batetik movidak egiteko, baina beste partetik artearen eta komentatu dugunaren hildora pelikulak egiteko oso interesgarri izan leke azkenean parte bat dagoela lip sync hori ahoaren mugimenduak bakarrik egiten direla hizkuntza batean, eta hori moldatu leike pelikula bat hainbat
hizkuntzetan egiteko errealistagoa izateko eta hizkuntza guztietan ahoa mugitzeko al milimetro. Ni hori ikusi dut, bai. Eta beste partetik ahoaren mugimendua behar dituzten artistak, ez egiteko koñazo hori dela una puta mierda prozesua, eta bakarrik egitea, bueno, vale, hau gaizki dau, zuzenduko dut, ya está, neuko goratzen dut txikian intzanean, eta Disney Channel ikusten nebanean erderazta moia guztia, eta saiatzen neban pentsatzen, nola san posible, eta neuk errekreatzen nola san posible, olango hitzak esatea, olango hori izako esan duzuna, hau mugimenduekin. Hau mugimenduagaz, y yo lo, ¿qué sentiote? Claro, abidez, claro. Ke bat, esaten baduzu, ke, ja baina, ke hitzeko itzen dezu W, porque en inglés es what esaten da, eta neu alo, ¿qué? ¿Cómo? Nola hori posible? Eta saiatzen nintzen, sí, tal cual. Bai, claro, azkenean bikoizketa aktorek moldatu behar dute euskera dagoen lekura. Lógicamente, que esan badezu ez dezu esango gue. Eta gainera, a ber, noizbait ikusi baduzuen nola egiten den animaziozko film bat, ikusten da argi egiten dela testu hori grabatzen da, grabaketa horrekin egiten da lip-sync hori, eta gero grabaketa hori ez daukanez kalitate nahiko, berriz grabatzen da bat egiteko pertsonaiaren hau mugimenduekin, osea, hori hizkuntza originalean, eta gero ja eta gero ja doblala, osea, ja nahiko potente, koñazo bat, orduan, prozesu hori pizkat murrizteko interesgarria izan leike. Bueno, bif pizkat botako diot, gaizkak esaten duen bezala, bif pizkat botako diot Borjari, claro, es que moderno izan behar naiz, orain, no? Ai. Moderno. Duzue justo atzo nintzen geure YouTubea behitzen, eta ikusi neban egin genuan Flipperraren inguruko bideoa. Bai. Eta geneukan Netbarner, komentarioetan Netbarner, amendik, un saludo. Geneukan Netbarner komentarioan, porque neuk negoanean Flipperrarekin mobidak eitzen eta bar, neuk beti izan naiz oso angloparlante de traducir tal cual cosas erdarara. Eta egiten erabiltzen nituan hitzak como restartear eta exitear. Es que de coña. Es que, en fin, zure bonitos palabros iban Netbarner. Zure hizkuntzaren erabilera da terrorista, bai. Oso terrorista. Gure kasua zen euskainol, baina eske zurea ja ez dakit nola izendatu. Esango dutxut, neurea da batuera, bizkaiera gipuzkera, eta gaztelania guztia baten. Ingliskainol? Netbarner buruz hitz egiten, por cierto, ez dugu normaleara aipatzen, baina Netbarner izan zen duela Borja. Oi. Ojo. Duela non daukat nire reberra. Non coño de kozu Íñigo mesedez. Ez daukat reberra. Duela 10 urte egin zigun Netbarner gure Europar Batasunaren berrien sintonia. 10 urte. 10 urte. Osea, 2014an flipas. Non coño nengoan ni 2014an. Munduan zenden? 2014an neuke kosan 10 urte etxo. Eta 10 urte etxo gaz, hostia, bosgarren mailan, LH bosgarren mailan. Bai. Justu LH bosgarren mailan. Oso ondo. Bueno, bifa, por cierto. ¡Qué brutal! Egin nahi noen bif hori zen akusazio bat botatzeko Borja. Akusazio bat, zegin dago iagaz. Ni. Borja salatu nahi duzu. Zarean zehar deitzen den programa baterako, aukere, Borja, zure kamera jarriko du, akusazio hori egiteko, Borja Arbosa, euskeraz egiten den programa baterako zarean zehar deitzen dena, hautatu du, berri bat, hasten dela, esanez, Murtziako autonomia erkidegoa, oso ondo, oso gertu, eta hortik aurrera. Osea, zergatik Murtzia, Borja. Estatu batuak, baina urbiago dau. Eskerrik asko. De argumento de mierda. En fin, bueno. Euskera eta Murtzia dira incompatible, edo? Murtzia ez da euskera. Digo, mesedes, Murtzian PC Componentes dago un respeto. Etorriko da pertsona batek Murtzian bizi dena eta euskera dakiena komentario bat egitera. Bueno,
Italiatik etorri zen bezala. Mesedes, itxiagoa inigori. Nondik? Italiatik, ez? Italiatik. Jaso, 10. denboraldia egin genuenean, zustez, gundi goratzen dut, jarri zenun aukera gure entzuleak mezuak bidaltzeko, eta zeuk kontatu... ez duzu gogoratzen. Ez dut gogoratzen. Ni bai! YouTubeen izan zen hori edo non izan zen? Ez, egin genuen hemen. Denboraldiaren... Zeuen jingela dinozu? Ez. 10. denboraldia izan zenean. 10. denboraldian, azken programan... Bai. Azein koño denboraldia hau? 14. Dios. Egin genituen, horrelako audioak jasotzea. Bueno, ondorioa da ez dakizula Murtziatik entzuten diguten edo ez. Eta italiakoa non Eta ez zenuten italiako audioa traduzitu. Ez que ez dut gogoratzen nor zen. Zure audio bat badaukagu, Gorka Palazioren audio bat badaukagu ere, Eneko Astorkizak ere bidali zigun. Duela 4 urteko neure audio bat. Ze hostia esaten eban ba. Ostras, badaukagu baita Dani Gutierrez Porseten audio bat, pasaden urtean zendu zana, osea, que tela. Aitor Marañón baita ere audio bat bidali zigun. Pintxau daik ezu neure audioa, porque ez de gogoratzen. Bai, Ez de tostiak gogoratzen. Duela 4 urte. Hemen Gaming Room temporada 1. Hemen material guztia gordetzen da. Hombre, bakit bai dagoela. Hori ere badaukat. Prestatu entzuleak para morir de cringe. Bai, zure kamera jarriko dut. Bo. Dokumentu hau entzuteko. Sintonia hau ez dut gogoratzen zagatik zegoen. Kaixo, Germona naiz, Gaming Room podcasteko aurkezlea. Eta nire ustez, bideojokoekin harremanduriko hamarkadako asmakizurrin garrantzitsuena PlayStation lauaren sorrera izan zen. Gaizka bokadiza. Garai bat sortu zuelako kontsolen 8. belaunaldian. 2013 urteko azaroan kaleratu zen Amerikan eta Europan. Eskapokaliza. Eta horren urtean Japonian. No, hau azeleratuta dago, Iñigo, cabrón. Hau azeleratuta dago, Iñigo, cabrón. Ez dago azeleratuta. Una hostia, neuk ez detain askaritzaiten. Barkatu baina horri buruz gauza asko esan dezaket. Eta nire ustez, bideojokoekin harremanduriko hamarkadako asmakizurrin garrantzitsuena PlayStation lauaren sorrera izan zen. Garai bat sortu zuelako kontsolen 8. belaunaldian. 2013 urteko azaroan kaleratu zen Amerikan eta Europan, eta horren urtean Japonian. Garaira arte, kontsola aurreratuenetarikoa dela esango nuke, eta 7 urte hauetan egindako bekuntzak kontuan harturik are gehiago. Hori izan zen zure audioa. Hori izan, esnebalako Nintendo Switch ezagutzen. Ai, amigos. Esnebalako Nintendo Switch ezagutzen. Audioiek... Jainkoa ez duena ezagutzen. A cualquier santo le reza. Italiakoa ez du gogoratzen nor zen. Hemendik ez dago inor italiakoa dena. Ni horrelako zerbait gogoratzen. Zatzik egin zenuten olango gauza berezia por el 200? Inventauta, ez 10. denboraldia. 300 programa egin genituen, 300 programa denboraldiaren bukaera, eta 10. Bueno, claro, 11. denboraldira saltoa materakoan, 10 urte betetzen ziren, hori guztiarekin egin genuen. Urrengo denboraldian, 15. Iño, Gaming Roomek 1. programa bueltan dau, baina zeuk 4. baita. Claro, es que urrengo denboraldian, urrengo denboraldia bukatuta, bueno, ja, iraian beteko ditugu 15 urte. Iñigo, momentua heldu da. Zeren, jarretzen badugu eztabaidan programa. Iñigo, 30 urte dekozu. Komentatzen. Urrengo denboraldi bat egongo da. Jo que sé, zaida zuzuk. Ni esan behar dut. Nor da hemen zuzendaria. Borja. Kontratua sinatu duzu jadanik. Borja, nire... Esango dizut. Nire lagun maite bezala badakizu 10 urte dara matzagula lagun izaten. Eta ni beti jarri dut konfidantza zuregan esateko urrengo denboraldia egongo den eroez. Nire gatik urrengo denboraldia egin nahi baduzu. Hemen daukazu estudioa eta hemen naukazu zure a tu disposición. ¡Qué bonito! Ez dakit nola esaten den euskeraz, no pasa nada. A tu disposición. Zure... Digo, ponme un redoble tambor ese saber det. No era... Uy, ataskatu nahi. Eskuragarri uste du dela... Eskuragarri nau zuretzat. Oso ondo. Eta zure erantzuna ezin da, Borja? Gaizkak zer erantzuten du. Neuk ze hostia erantzun behar dut. Ez dakit, horrengo denboraldi bat egiten bada baita ere egongo zara hemen?
tiponek benka laguntzeko beti bat. Neu Borja Arbosa, dara matzat, oin bukatuko dugun bost denboraldi gaming roomen, 4 colaboradores. O sea, yo estoy ya curado de espanto, esaten dana. No puedo con la vida. Bueno, venga. Bai. ¡Gora! Ez dira Suchi, esta música hard. Ale, tira. Harry música. Aleluya edo We Are The Champions. Harry We Are jo. The Champions, Harry Guazen. Harry jo. Orduan esango dut. Bai, We Are The Champions jartzen baduzu. Bestela esango dut zu ezetz. Bai. Tira. Kontratuaren konfirmazioa behar dugu. Iñigo beti diño. No, porque sarean ordu bateko programa. Movidas varias. Ai, por Dios, ez dut topatzen musika. Ui, orduan barkatu, baina hemen bukatzen da nire Txetentxo daukat. kolaborazioa. ja. O sea, zenbateko sueldo aumento nahi deso, urrengo... Bakarri bikoiztu edo irukoizten badidate ja Bikoiztea. beti bezala. Bikoiztea zonda da, mau. Bai, bikoiztearekin bai, nahiko da. Correcto. En fin, bueno, musika topatzen badut, o sea, Eta ez baduzu topatzen, ni hemen bertan bukatzen da nire... Nigo YouTube, coño. Claro, es que YouTubeen bilatzen ari naiz, ni suposatzen nuelako azken 15 urteetan erabili dugula noizbait. Bai. We Are The Champions. Noizbait, bai. Nigo, dekogus... Bardu topatzen. Nasean dekogus hogeitera okupauta. O sea... 10 bakarrik. Eta haien erdia zure bideoak dira. Inigo, presiorik gabe, 15 minutu geratzen dira programa bukatzeko. Aurkitu esazu. Ni de coña, direz la mitad de 10 teras neure bideoak. Sí. Bazen. A ver, Borja, bai, hemen daukat. Bordun, galdera, egingo dizut. Borja Arbosa, sarean zearen urrengo denboraldia egin nahi duzu? Bai. 10 urte daramatzagu horrela, tan tontos como siempre. Es que... Eta ez du. Ez aldatuko. Ez dugu hau konponduko, ez da posible. Dena den, badakizu zein zen gure berria? Komentatzeko. Ez. Bueno. Iñigo, que te den. O sea, nasean dekoguz 12 tera okupauta eta gaming roomen karpeta direz 650 giga. Eta bideo bereziena? Bideo bereziena, bideo como concepto. Bideo como concepto. Bai, baina bideo como concepto ez dauz soilik neure bideoak. Eta ekitaldien karpeta? Ekitaldien karpeta bat, bai, eventos. Itxon. Bideo en karpeta, no, o sea, neu kulertze dut bideo en karpeta gehien okupatzen dagoen izate, baina bideo horiek guztiak ez direzenak. Eta bideo en karpeta direz 500 mardirez ale gutxi hau. Bueno, eskerrik asko guztioi eta entzulei baita ere, urrengo denboraldira arte. Ja, urrengo denboraldia ja beste gauza kontatuko ditu. Bai, ja. Bueno, a ver, Borja, gauza bat esango dizut. Murtziaren berria beste momentu baterako utziko dut, ja, 15 minutu geratzen direlako, eta gauza titular gertatu dira mi Murtzian eta inori esaiun. Efectivamente, baina... Pobre PC componente. Pobre Murcia. En fin, hau guztia esan da, badakizue momentua dela gauza berezientzako, eta gauza berezien artean, bereziena, hau da. Titulol. Sartu behar nuen, eske azkenean 14 minutu geratu eta programa honetaz esat badut sartzen titulol. Orain, ez dugu egingo. Eta titulol, kasu honetan, gainera, aldaketa txiki bat izango du. Bueno, gaizkari ez diozu kontatu. Vale, perfecto. Hau Mikelekin egiten dut kolaborazioa. Eskena honekin, konposaketa visual honekin. Ez dakitzen koñoan konposaketa, vale, badakitzen konposaketa visuala. Gure reakzioa ikusiko dute entzulek. Titulol. Titulol honetan beitu ideiak emango dizut zuri Inigo eta baita zuri ere. Cara de póker. Cuando llegue el momento. Ingeniari gazte bat plana izan duen batekin. Hau da, bere lanaldia optimizatu zuen ingeniari gazte bat. No me hables de optimizar. Bai, Business Insider, Jason den izena, gure protagonista 22 urteko software ingeniari gaztearen historioa jaso zuen. Lanaldi osoko urruneko lan kontratu batekin, noski hau telelana es imposible zinezkoa izango zen egitea beste modu batean. Claro. Ingeniariak bere lanaldia antolatu zuen eta ustez astean 50 orduz lan egin behar zion, baina... 50? 50. 50?
40. Vale, que ya flipatzen. Barkatu. Titulola zen 50 ordu lan egin. 40 orduz lan egin behar zion, baina ez zituen 15 ordu baino gehiago behar. Eta horregatik, $75,000 soldata jasotzen zuen Amerikako Estatu Batuetan, baina nola lortzen zuen egitea? Beren lanaren parte bat, hau da, egin zuen pluriempleo. Beste lan batean eman zuen kurrikuluma, kontratatu zuten, eta nola lortu zuen bilan jornada osoan, hau da, egitea, tarea gehiago eskibatzen. Nola? Freelance bezala hartzen zituen tareak, baina pizka bat ekilibrio egiten zuen tarea gehiago ez bidaltzeko. Vale, berak esaten zuen egin behar zuen lana gehiago kostatzen zitzaiola, denbora gehiago kostatzen zitzaiola, esateko, bueno, hau denbora erdian egiten badut, beste denbora erdia beste lanerako erabili dezaket. Lan eskaera gehiegi zeukanean lan batean, eta bestean pizka bat konpaginatzen zuen, lanak ukatzen zituen. Begiratu esan duzula pluriempleo, eta gaztelaniaz esan duzu pluriempleo, eta nire burbuinean entzun dut, se golpe eman diot. Baiari. Entzun dut nire burmuinan subkontratazion. Begira. Ez zuen bere lana indio bati pasatu, baizik eta zatitu zuen denbora. Baina ez zuen zatitu denbora kontratoan. Kontratoan zen... Claro, hombre, saietu behar dugu pizkat optimizazioa egiten gure alde. Hau da, denbora guztia ematen zuen teorian bi enpresei, baina hori ezinezkoa denez, gero... Baina galdera zen, Teamseko bilerak egiten... No, por Dios! Kontatzen du, Jasonek kontatzen du hori bere lanaren parte zaiena zela. Bilerak izatea ordu berean. Claro, ezin zuelako justifikatu ordu hori okupatu eta zegoela. Bai. Ai, amigo. Orduan, eskusa, gaitzakiak eta horrelako historioak kontatu behar zituen. Neure ama hil egin da. Laugarren aldi zurte ondan? Horrelako. Asko dauzkat. Bai. Txakurrarekin agian pizka bat gehiago daukazu aitzakia, zoen azkenean, zenbat txakur izan dezake persona batek. Asko. Edo katu edo... Bueno, es que berria de. Nire hamsterra hilda. Es que soy la loca de los gatos. Neure hamsterra kotxe batek harrapatu dugu. Hospitalera eramangoet. En fin. Bueno, titulón nahiko kuriosa, nahiko ona. En fin, ez dakit, ya... Hartu ideiak, Iñigo. No, baina... A ver, coño. Etorkizunean full remoteekin... Ingeniari informatikoa eta optimizatzea, es que me cuadra todo tanto... Dena den Borja, off the record kontatuko dizut, nola erabiltzen dudan ni adimen artifiziala nire lanean, baina hori ez eta geratuko grabaketa honetan. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Banaino, orduan sarean zearen 14. denboraldi hau, eskerrak emango ditut garrantzi ordenean kasu honetan, Gaizka, eskerrik asko. Bai, bideojokoen inguruan itzein godegu gero, bai. Bideojokoen inguruan ez dugu itxegin, Ez dugu hostiarik ez da, Iñigo mesedez. A ber, nahi baduzu, bigarren partea egin dezakegu, bakarrik podcastean jartzeko. Sarean zehar 380 V2. Tela! Bai, claro, hombre. Gogoratu, Iñigo, Gaming Room temporada 1, episodio 4, parte 3. Denboraldiren batean egin ditugu, denboraldiaren azkena zenbakiarekin, eta gero denboraldiaren azkena. Zuzendariaren muntaia.
Oh, qué maravilla! Hori, por cierto, egin genuen, pizkat, kokatzeko ondo programak urrengo denboraldia, zenbaki redondo batean egia da. Pizka trampa egiten al solitario, baina. Hori egia da. Dena den, garrantzia izan da, garrantzi gutxienetik gehienera, Osea, ez pentsa oso garrantzitu izan zen. Oye. Bai, botilla bota diot. Bai, eta grabatuta geratu da. Bai. Ja laukazu poliziara salaketa jartzeko frogak. Daukat el arma arrojadiza. Abokatua. Baskera abogados. Tus abogados de confianza. Hashtag policía. @policía. En fin, eskerrak ere Mikel Carmonari kasu honetan ventiladorea jarri digula. Eta gura eman dizu. Inigo, gaming roomen konbertitzen ari zera. Osa, neuk esaten diot Mikel eskerrik asko batea, zabatxabetit eta zeu ino su ventiladora jartzen. Inigo, mesedes. Ez, efectivamente, ez epokalizatzen. Bai, baita ere erratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei ere eskerrak eman behar diegu. Pizkat serioago, jende serioago delako, ez gu bezala gaizka, Neurela nada, Inigo, mesedez hau dinamizatzea, koño. Dinamizatzea. En fin, eta azkenik, Borja Arbosa, eskerrik asko. Zure, zu gabe, programa hau esen posible izango. Zuk ez duzunez esaten Inigo esango dut ni. Eskerrik asko entzule guztioi 14. denboraldi hau entzun duzutenok eta 13 beste denboraldiak entzun. Ez dizut onartuko. Ez dugulako bukatu eta programa guztietan... Bukaeran esango duzu ordun. Bukaeran. Claro. Zu eskertu ondoren, bukaeran ja, entzuleak datoz, gainera programa guztietan aipatzen ditut. Osea, que hori ezin duzu esan, beste gauza date esan. Ba, eskerrik asko Inigo, eta beti ezu esaten dudan bezala entzule guztioi baita ere, urrengo denboraldean berriro ere entzungo gara. Oso, zure markarekin. Eta komentatzen nuen bezala, entzulei ere eskerrak eman behar dizuegu, ba hori, badakigulako hor zaudetela eta noizbinka ere komentatzen diguzue hainbat bideetik programa entzuten eta gozatzen duzuela, orduan eskerrak programa hau jarraitzagatik eta ba hori, jartzen duzuen interesa guregan, gustatzen zaigu. Egia esan da gustatzen zaigu. Urrengo programa kasu honetan izango da irailaren erdialdera, gutxi gora bera, sare sozialetan jarriko dugu, noiz voltatuko dugun, ziurrenik ez, baina bueno, ikusiko duzu. Zeok esan baiet. Bai, ziurrenik baiet, baina bueno. Jarraitu ezaguzu sare sozialetan. Bai, jarraitu zaren profila sare sozialetan, bai, ideia ona izango da hori egitea. Eta jazta, ni ja burua galdu dut, eta denboralde hau bukatuta, ez dute zer gehiago esan behar. Eskerrak berri guztioi, hori bai, eta hurrengora arte, agur!